Aimara, Mapuche, Maya, Kitsua eta beste hainbat herri indigenen ordezkariak gure artean izango dira azaroaren zazpirarte. Garabide Kultura Elkarteak antolatutako hizkuntza eta herrien arteko bigarren truke programaren baitan. Lau astez euskara eta euskal kulturaren garapenaren esperientzia ezberdinak ezagutuko dituzte, baina truke programa batenez, herri indigenetako ordezkariak euren esperientziak ere hurbilduko dizkigute. No, truke programa da garabiderentzako lehenengo urratsa edo, ez? Saiatzen gean nolabait, hau izan dadila, ba, herri hizkuntza gutxitu dituzten herri ezberdinak elkar ezautzeko elkargune bat edo, ez? Orduan, aitzaki bezala hartzen da euskararen eta euskalgintzaren ibilbidea azkeneko 40 urte hauetan, eta egiten duguna da bisitan bidez, formazio saioen bidez eta testigantzen bidez ibilbide honen berri eman. Modu horretara, beste herri indigenek eduki dezakete euskaldunok daukagunaren berri, eta alderantziz ere gudoku aukera, ba, beste erakunde batzuk, beste fundazio batzuk ezagutzeko, ez? Eta elkarren arteko, ba, bueno, lan horren fruitu bezala edo, ba, etorkizun baten proiektuak eta, ba, martxan jartzen dira tokian tokiko beharren arabera, ba, bertako hizkuntza eta identitatea bultzatzeko. Baina ero oso interesantea baita ere ikustea euskalgintzako agente ezberdinei ere nola iristen zaien, ba, hango mezua, ez? Ba, hemen asko zentratu behar segurazki hizkuntzarekin eta hizkuntzaren berreskurapenarekin, baino hauek haratago jo nahi dute, ez dute hizkuntzak harri berreskuratu nahi, baizik nahi dute beraien kosmobizioa mundua ikusteko era, beraien kultura eta identitatea markatzen duten esparru guztiak landu eta hori txertatu hizkuntza proiektuan, ez? Eta guk igual askotan erabili dugu euskera ere hizkuntzan, ba, ba, pentsatuz horrekin eginela, ba, izugarrizko aldakuntza egiten, eta erabiltzen genitu materialak eta nola sistema eta diskursoa, ba, ez da izan gurea propioa askotan, ez? Orduan, egon dia hor, bueno, ba, ez da bai da oso interesgarriak, eta nik uste, ba, deno hori eman digula ze pentsatua, ez? Ekitaldi handan antolatu dituzte, hainbat elkarte, erakunde, udal, eskola eta komunikabidetara egindako bizitak. Hitzaldiak, mainguruak, asteazkenean berriako erredakzioan izan genituen, eta horietako batzuekin hitz egiteko aukere izan genuen. Nyuka Xuti Maria, Nyuka Xamuskani, Ekuador Mama Jaktamanta, Kaipi Rikungapa, Kikimpa Jaktakunata, Imashina, Euskera Shimita, Nyaupa Mapushangichi. Bueno, Eskariri Wanohel, Matichir Shiver Mari Shinikul Fevech Pari Hungrihre, Dinubiyin Tepepulpa Mayab Naoh, Julio García Pakashlan, y pues Yei Petener Chilapa Ishim Kayala, Chilai Kovi, Chilak Ori Bacho, Chilak Ori Nuakual, Chilak Ori Nutinamit, en Matiushir Chiver Marin Nikulbebe. Soy Sandra Cáceres, vengo de Bolivia, soy de origen quechua, pero por el desprestigio social que hubo de mi lengua, que es el quechua, mis padres hablan el quechua, pero ellos, por ese desprestigio social que hubo, nunca me enseñaron el quechua. Entonces yo tengo problemas para hablarlo, pero sí lo entiendo. Sé algunas cosas, pero no muy bien. Bueno,